60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Poesia existentziala, soziala ere bai, bere baitan politikoa, bueno, ez zegoelako modan, ez da, beste poesia mota batzuk, askoz, bueno, onarpen handiagoa zutelako. Pentsatzen dut garaiko gazteen artean, ez da, berak aipatzen zituen, Aresti bat edo Xabier Lete bat, ez da. Eta berak, bueno, ez zuela halako zerarik izan, da gainera berak, bueno, bazuela lehen esan dugun hori, poesiarekin ere egin litekena, baina saiakerarekin agian argiago dala ekintzarako pentsatu, gauzak egiteko, aurrera egiteko, aurrera edo zerbait egiteko, ez? Jarraitzeko aurrera. Eta hori, Hitz Berdeak argitaratu zuen, 30 urte bete aurretik, eta bertan manifestu atzeratua, nolabait, esan dezakegu ez berarentzat bakarrik, edo ez bere poesiagintzan edo pentsamenduan, baita euskal kulturaren barnean ere, poema fundazional bat dena, ezta? Eta jada poema horretan agertzen dira gerora 60 urtetan landuko dituen hainbat eta hainbat gai, ezta? Eta nik uste dut gaur egun ere entzungo duzue poema eta oihartzun egiten diguten auziak eta galderak eta kritikak eta ironiak, planteatzen dituela, ezta? Azken finean, behar bada esan dezakegu poema honetan, galdera bat planteatzen duela Azurmendik, gerora beti galdetuko duena. Ez alperrik berak esate zuen, bueno, erantzunak beti dira importanteak, baina erantzuna ulertzeko jakin behar da zein da galdera. Zein da auzia, zein da galdera, bai? Eta orduan, bueno, berak hemen galdetzen du neurri batean behintzat, zer egingo dugu libertate gose honekin, bai? Zer egingo dugu libertate gose kolektibo honekin, herri honekin, gizatasun honekin. Nora eramango dugu, ze makurkeria eta ze aldeko gauza ditugu honekin zerbait egiteko, ez da? Bueno, nere aldetik besterik ez, galdera honekin uzten dizuet, eta, bueno, orain Beñatek hitz batzuk egingo ditu, eta gero, bueno, ohartuko zarete edo norberak erdietsiko ditu zer pentsagarri, zer erantzun edo zer egingo dugun libertate guzti honekin. Mila esker. Bueno, egun on eta ondo etorri Joxe Azurmendiren lana aitortzeko eta bera omentzeko hona gerturatu zareten guztioi, bai ikusentzuleoi, egileoi, eta abar. Horrez gain, bueno, Aritzek hobeto azalduko digu, baina jakinen zergatik eta zertarako Joxe Azurmendi alea edo ale bikoitza ere aurkeztuko da gaur, eta, bueno, egia esan, egileak berak, bueno, txiki uzten du bat, ez da, bueno, txiki utzi dezake edonor, eta publikazio honek berak ere, edo bere luze zabalerak, mutu ere bai, hainbestek parte hartu duzue hemen, eta hainbeste gauza esan dituzue, zer erantsi, ez da. Hau arakatzen genbiltzala, Ainhoa Urienen honekin aurkitu gara, eta utzidazue irakurri egingo dizuet zati txiki bat. Eta dio, filosofiak zerbait erakutsi badizu, testuak irakurri behar direla da. Besteenak irakurri, norberaren errota martxan jartzeko. Errota aipatzen du hor. Dialogo bat, dio gero. Sumatzen duzu modernitateak ekarritako monismoen kontrario izaki, Joxek ez lukeela gura bere izen abizenak absolutuki goratu eta jainkotzerik. Besterik gabe, bere testuak irakurri, interpretatu eta gure pentsamenduekin elkarrizketan jartzea nahiko lukeela usna zenezake. Besterik gabe hori gutxi balitz bezala. Hauxe dio Ainhoa Urienek, Eta zein den kasualitatea gaur goizean, Durangoko azokak 2025eko sormen beka saria eman du. Sormen beka, bueno, Ainhoa Olazok, freskatu didazue, Mikel Urangarinek eta Uxue Egiak irabazi dute datorren urtean hemen aurkeztuko duten komiki bat egiteko, eta komikiari jarri diote izena Giza aberetxoak Joxe Azurmendiren joanak eta etorriak. Eta nola lotzen diren ideia bat eta bestea, ze haiek lana aurkeztu zutenean hauxe argudiatu zuten. Komiki honen bitartez, Joxe Azurmendi eta zenbait autore feministaren arteko, hainbat izen aipatzen dituzte, elkarrizketa fikzionatuko da. Krisietatik bilaketetara, giza aberetxo horien ezinegon galdera eta gogoetak landuko dira. Elkarren arteko zubiak eraikiz eta elkar aberastuz. Eta jarraitzen dute esanez, Azurmendiren eta aipatutako autore feministen bizitza, borroka eta obretan elkargune kurioso bezain interesgarriak daudelakoan, haien arteko elkarrizketan sakondu nahi dugu, diote. Era horretan, jakina, gaur egun pil-pilean dauden zenbait auzitara hurbilpena egiten ahaleginduko gara. Horretarako iturririk emankorrenetakoak baitira. Hauxe esaten digute, ezta? Eta, bueno, bat eta bestea lotzen ditugu guk, itzuliko naiz Ainhoa Urienen testura, berak errota aipatzen zuen, eta, bueno, irudikatzen badugu, Durangoko azoka errota bat dela, aitortu behar dugu errota hori mugitzen duen indarra, aurreko egileen sormenak eta pentsamenduak, eragiten diola indar horri edo emari hori dela errota hau mugitzen duen indarra. Eta, bueno, geratzen zaidan bakarra esateko da, Durangoko azokaren izenean, eskertu eta aitortzen diogula Joxe Azurmendiri egindako ekarpen guzti hori, errota hori martxan egoteko. Eta omentzen dugu gure pentsamentua eraikitzen eta naziogintzan egin duen lanagatik. Eskerrik asko. Bueno, hau da azken hitzartzea, eta gero ja disfrutatuko duzue poemarekin. Baina, Beñatek esan duen bezala, tokatzen zait aurkeztea Jakinen azken alea. Hori esan aurretik, nik, Lorea baino segurtasun handiagoz esango dut Joxe Azurmendi izan dala saboteatzen saiatu dana ekitaldia, ze esango nuke ez zuela oso gogoko izango gaur prestatu dioguna, pixka lotsatuko zela edo ahalketuko zala, baina igual esango dut baita ere, divertituko zuketela bere heriotzaren inguruan sortu diren paradoxa hauek edo, ez, beak isilean eta ezer esan gabe joan nahi izan zuen, eta gu hemen gaude azokako prime timean eta areto nagusian berari buruz edo bera aitortzen. Agur gorde bat egin zuen hurbileko honekin, da guk ia 100 pertsonako, zenbaki bikoitz bat eskaini diogu bere lanari eta bere ekarriari, inoizko jakin jendetsuena. Ta hori gutxi ez da, hemen gaude fede gabe batzuk holako meza laiko moduko bat ofiziatzen. Pentsatzen barkatuko digula, gugandik distantzia pixka bat hartuta dagoen hontan, atrabentzia guzti hauek. Horrekin batera, imaginatzen dut, Joxe gaurkoa kiroltasunez eramaten ere, kongresua, Joxe Azurmendi kongresua antolatu genionean bezala, hasieran uko erabatekoa, gero lotxa, baina, bueno, halako baimen ez oso esplizitu bat, eta bukaeran behin dena pasa zenean eskerrik asko eta eskerrik asko errepikatzen zuen mezu luze bat. Behin dena pasata biharamunean noski. Edo ikusgelako bideoa eskaini genionean bezala, jun gintzaizkion eta esaten genion erronka digitalak, plataformak eta bat eta beste, eta egia esan uste dut ez zituela asko ulertzen gure kezka digital horiek, baina bere burua ikusi zuenean marrazki bizidunetan, taladroa hartuta, grazia puntua eman ziola eta berriro ere eskerrik asko eta eskerrik asko esanez bukatu zuela bileratxo hura. Eta uste dut bueno, jakinetik deseroso zitzaizkion proposamenak egiten genizkionean, hartzen zuen jarrerarekin hartuko zuela gaurkoa ere. Erreparo frantziskotarra gainditzeko diziplina, eta behin hola egindako euskararen aldeko hautu fundamental horrekin, aurrera, gazte jende honekin konfiantza izanez. Asko aipatzen da Azurmendik pentsamendu mailan herri honi eta munduari utzi dion ekarpena, baina ez da makalagoa jarrera aldetik eta, bere praktikarekin utzi duena ere. Esperantza eta ekintza pizten duen diziplina, nahimen pertsonal hutsetik harago doan konpromisoa eta militantzia euskaltzale inkondizionala. Pentsamendua eta praktika guk biak aitortu nahi dizkiogu eta batez ere biak geroratu nahi ditugu jakinen. Asmo horrekin prestatu justu, zenbakia, jakin 269, 270, zergatik eta zertarako Joxe Azurmendi daramana izenburu. Eta esan dut, aitortza horretan ia 100 lagun bildu ditugula, burua uste eta lan handia izan da edizioa, eta hemendik lankide editore Xabierri, zorionak, ze lan handia egin zuen. Hitz lauz, poemez, bertsoz eta irudiz osatutako mapa moduko bat da Joxe Azurmendik eta haren lanak utzi duen arrastora. Gai eta ikuspegi askotarikoak daude han, Loreak aipatu ditu Joxeren kezketan sartzen zen unibertso oso hori, badago haren lanetatik ikasitako, artikulu andana, pentsamendu sozialaz, giza bereaz, literaturaz, nazioaz eta bestez, eta badaude oroitzapen eta bizipen pertsonalak alaitzen dituzten testuak ere zenbakian. Eta biek, oroitzapen pertsonalek nahiz hari ikasitakoek, Azurmendik oparitu digun mundua aberats, umil eta estimatua islatzen dute. Eta erredakzioan jarri ginenean pixka bat, uztail honetan zer egin nahi genuen pentsatzen zenbaki honekin, galdera hori askotan ateratzen zitzaigun, zer egin Azurmendik utzi digun ideien eta jarreren mundu horrekin, zer egin horrekin guztiarekin hemen eta orain, 2025eko uztailean Azurmendi zendu eta gero. Guretzat hori zen galdera gakoa, galderarik esanguratsuena, aipatu den bezala, Joxek hainbestetan eskatzen zuen eran mira etorkizunean eta ekintzan jartzen zigulako eta ez norbanako bat jainkotzen. Eta zer egin hori, guk nahiko argi geneukan alde batetik, Azurmendiren ekarriaren balioa, jarri nahi genuela mahai gainean, hau da, balioetsi egin nahi genuela, eta balio hori transmititu, esku berrietara eraman. Pentsalari erraldoia zen Azurmendi, eta erraldoiaren obra, irakurraldi bakoitzean jantzi egiten zaitu erreferentzia kulturalez, filosofikoz, artistikoz, auziak planteatzen erakusten dizu, ideiak analizatzen. Gogoratu bere definizioa, filosofoa ez dala gauzak pentsatzen dizkiguna, pentsarazten dizkiguna baizik. Esango nuke zenbakia irakurriz, eta nahiz eta berak bere burua ez zuen hala hartzen, Joxe Azurmendi filosofo handi gisa deskubrituko duela jendeak. Nik esan beharko banu, modernitate europarraren kritika egin duen filosofo europar bat. Proiektu moderno horrek berak bazterrean utzi duen Euskal Herritik eta Euskal Herriarentzat pentsatu duena. Eta kritikatu duena ere proiektu modernoa. Eta balioesteaz ari garela utziko jazue parentesi txiki bat egiten, hori txalo jotzeaz eta halako aitortza, saio, esanguratsu, baina, praktikara nola eman daitekeen balioeste hori, ez? Ze berez modernitatean oinarrien kritika egiteko ez da Azurmendiren lana irakurri behar, badago makina bat egile interesgarri erdaretan, antzeko norabidean lan egin duena, baina Azurmendik kritika hori eginda daukala aitortzeak ez du beste inoren lana ukatzen, eta guri gogorarazten digu ez daukagula zertan beti atzerrira jo modernitatearen kritika edo pentsamendu interesgarri bila. Eta hori euskaldunoi egiten zaigun injustizia epistemiko erraldoi honi, muturreko bat da. Muturreko bat da, eta lehen momentuan min oso materialen gainean ukendutxo bat. Ikuspegi hori sozializatzea lortuko bagenu, garaipen bat pentsamendu hegemonizatzailearen kontra. Eta injustizien kontrako borroka orokor hontan uste dut badela Azurmendiren eskutik egin dezakegun ekarpen bat, eta nahiko eskura egon daitekela garaipen hori. Azurmendiren pentsamenduaren balioa praktikan jartzeko modua litzateke hori, hitzez harago balioestekoa. Balioestearekin batera esan dut transmisioa izan dela zenbakia gidatu duen beste helburua, Azurmendiren ekarria jendeari eskura jartzea. Eta noski horretarako ere ematen du Azurmendiren pentsamenduak, ez ditut berriz aipatuko bere interes eta ekarpen zabala, baina horrek sarbide ugari eskaintzen dizkio interes desberdinetatik heldu daitekeen publiko eta pentsalari jendeari. Gogoeta interesgarriak topatuko ditu ia gauza guztietaz. Eta gainera, pentsamendu ireki eta pentsarazlea daukanez, gogoeta horiekin bide propioa egitera gonbidatzen du Azurmendik. Gutxitan topatuko baitu irakurleak Azurmendirengan ondorio itxi eta biribilik. Entzunzalea eta pentsarazlea dalako haren lana. Eta guretzako transmisioaren gakoa hain justu eskaintzen dituen elkarrizketa bide ugari horietan egongo litzateke, baina ez gaitezen engaina, denik aberatsena izanda ere Azurmendiren pentsamendura edo euskarazko pentsamendura inor gutxi hurbiltzen da naturalki gaur gaurkoz. Transmisioa ez da gertatzen, gertarazi egin behar da, eztabaidak ezagutarazi eta eztabaidetan parte hartzeko baldintzak sortu. Eta Azurmendiren lanera eztabaidakide berriak hurbiltzea nahi badugu, gazteak adibidez, ahotsa eman eta zilegitasuna aitortu egin beharko zaie. Hori egiten saiatu gara aldizkarian, eta horregatik hartu dugu Azurmendiren zenbaki hau osatzerakoan ohiz kanpoko ikuspegiak gerturatzeko lana ere. Eta konbentzimentu horretatik aritu gara ulerberatasun osoz, ni ez naiz aditua, edo zein naiz ni Azurmendiz ezer esateko erantzuten zigun jendeari, gehientsuenak gazteak eta emakumezkoak, eta ez da kasualidadea, animatzen, lekua ematen eta beraien ideiek ere balio dezaketela konbentzitzen. Askok baiezkoa esan ziguten, eta horiei esker Azurmendiren pentsamenduak eman dezakenaz irudi osoagoa daukagu. Ur jauziak errota gehiago dauzka orain martxan. Paradoxak aipatuz hasi dut hitzartzea, eta beste bat ekarriko dut bukatzen hasteko. Azkena beharko genuke duela urte gutxi ia terroristen lagun eta nazionalista irrazional omen zena goresmenez goresmen edonorentzat balio duen erreferentzia atsegin bihurtzea. Nik uste dut Azurmendik kontzientzietan eta koherentzietan azkura pixka bat eragiten ez badigu, azal mailan ari garela irakurtzen. Ze esan dut Azurmendik utzi duena ondare zabal eta irekia dela, baina beste hau ere esan behar da. Azurmendirekin elkarrizketak baditu bere eskakizunak. Bere obra teorikoenari ere konpromiso etiko politikoa dario. Euskararen eta Euskal Herriaren aldeko borroka irmoarekin, injustizia sozialen aurkako jarrerarekin, menderakuntzen kontrako borrokarekin, herrigintzarekin eta kultur burujabetzarekin. Irekitasunarekin batera, interpelazio horiek ere badakartza Azurmendik. Eta irakurketa azalekoa ez bada, hartzaileari deiadar isil horrek oihartzun egingo dio eta pentsatuko du bere hautuetan ze leku egin nahi dion. Konpromisoaren deiadar hori entzuten da adibidez, aldizkarian azalera ekarri genuen esaldian. Herri bat bere barrutik puskatua gara, gure identitatea puskatuta dago. Horregatik, euskararen hautua ez da hizkuntza bat edo besteren hautu soila. Jende baten eta herri baten hautua da. Edo hobeto, herrigintzaren hautua, herri desegin bat berregitekoa. Deiadar horri tiraka sortu du Ainara Lasak bere irudi segida, laster ikusiko duguna, herri puskatu bat, fragmentatua, baina osoa, beirateak edo basoak izan ohi diren modukoak, beti bere buruaren berregintzan ari dena. Eta Azurmendi zirrikitu guztietatik argi egiten. Deiadar hori dario manifestu atzeratuari ere, bai Gandiagak bere garaian, bai Aginako 0bateko lagunek, eta baita Hitz Berdeak audiora ekarri duten Susakidek ere antzeman zioten deiadar horri. Gaur berriro ekarri nahi izan dugu, zuei ere ia ze oihartzun egiten dizuen probatzeko. Beraz, gozatu hemendik aurrera errezitaldia. Zarataen Maria hasieran zena, ezer ezetik idatzia arnasten dudan aire zuria da. Zeneramatzan min zardenak jada ez dute zuan bizi nahi. Zeneramatzan mintz zardenak jada ez dute bizi nahi. Ezer agindu gabe eman duzu dena, barrua zabaltzerako bertan zinen jada. Etorkizunera begiratu dezaket, izotzetan zen ura, urtu badaiteke, urtu badaiteke. Panfleto bat idatzi nizun, kondenatu nahi banauzu, injustiziarik kometa ez dezazun. Bat. Gure herriak ez dauka kondairarik. Pobrea da. Ez dauka pirata koxkor pare bat, langile sufritu batzuk, muga zentzugabe asko, mila zorigaizto besterik. Ez da gutxi. Euri gortina batek ixten du gure kalendarioa. Ez ba bilatu kondaira unibertsalen liburu handietan gure inperiorik. Haginako zero bat zen gure imperio guztia. Eta euskalduna konforme zegoen. Eta libre izan nahi zuen. Baina libre izatea gauza ikaragarri zaila da Marx bat edo 1789 bat izan ez duen herri zorigaiztokoarentzat. Zerekin pagatu behar du? Ikaragarri zaila da. Ze guk ez daukagu pirata pare bat, langile on batzuk, muga txar gehiago eta holako zerbait besterik. Kalderia hutsa. Baina libre izan nahi dugu. Ze kulpa daukat nik? Eta txeke zuri faltsu baten antzean, Gernikako arbola bat asmatu diguten arren, libre nahia bekatu balitz bezala. Aitzakiaren bat beharko bagenu bezala, guk, guztiz sinple, libre izan nahi dugu. Nahi dugu. Besterik ez. Hauxe baita gure engainu azkenekoa. Libre izan nahia justifikatu behar dugula. Libre izan nahia justifikatu behar dugula pentsarazi digute. Lehenik kanpotik eta barrutik orain. Eta San Ignazioren, Xabierren, Txurrukaren eta Elkanoren eta habeas corpusen eta nik ez dakit noren gomendio guztiak biltzen eta banatzen saiatu zaizkigu gure kausaren abokatuok. Libre izateko, inoren baimenik beharko balitz bezala. Herri izateko, inoren gomendiorik beharko bagenu bezala. Horiek libertaterik ekarriko baligute bezala. Eta ez horiengatik, ez bada guzti horien kontra nahi dugu, libre izan kondaira guztiaren kontra. Oi, libre izatea eta handi izatea nahasi diguten gureak. Libertatea handitasunarekin edo kondairarekin edota agian norbaitek oi bi aldiz gaixo, moralarekin defendatzen digutenak. Poema txar batean deklaratu behar diot gure gauari ezetz. Goizaren kontra, Gernikako arbolaren kontra eta herriaren alde. Deklaratu behar diot kaleari, gure jauntxoak ez direla sekula gure herria izan eta izango. Gure jendea pobrea da, tristea da. Gure jendea ez da poesia batean kabitzen. Gure jendea ona da. Kulpa gabe biltzen da, handitasunik gabe bizi da, sekretuan maite du. Tabuak errespetatzen ditu. Errezatzen du, tradizionalista da. Engainatu egin dute. Ez da asko fidatzen. Gure jendea vulgaritate hutsa da. Inpresionistek bakarrik pintatu dute. Edozein etnologoren armairu batean dago. Eskuliburu batean deskribatzen da. Hau zen nire Gernikako arbola guztia. Bi. Nik ez dut bakerik nahi. Ze bakea ez da libertatea. Kasik antzia nuen zaharraren zaharrez. Baina prosaiko aurkitzen dut hiltzea. Ez nuke hil nahi Termopiletako Heroi bat bezala. Ezta korda eman gabeko erloju zahar bat bezala ere, zer esanik ez. Prosaiko aurkitzen dut, nola edo hala. Baina nire herriari indarra egiten zaio. Niri ez. Ni apaiz pribilegiatu bat naiz. Aitortu behar diot hauxe irakurleari. Ze ni ez naiz gizon korriente bat, esan ohi den bezala inola ere. Ni sakratua naiz. Eta ez nago seguru, baina zerbait zoragarria izan behar du horrek. Politikatan eta ez zikintzeko ikasi nuen estudio luze bat. Eta nire herriari indar egiten zaio. Ogia behar duenari seigarren mandamendua predikatzen ikasi nuen. Zanpatua dagoenari justizia. Zanpatzen dagoenari esperantza. Aingeruei gizona eta gizonei infernua. Estudio luze bat. Eta nire herriari indar egiten zaio. Getsemaniko aingeru kontsolatzailea izaten ikasi nuen. Baina Getsemanin ez dut inork auzitu. Denak Kalbarioan. Indar egiten zaio. Bakea predikatzen ikasi nuen. Denak Kalbarioan. Indar egiten zaio. Hau zen Gernikako arbola. Eta nork askatuko digu herria? Zaharrak zahar dira, gazteak gazteegi. Libertatea baino nahiago du ezkerra intelektualek. Langileak eskolara ez, baino klasera hots egiten dituzte. Artistak ederra sortzeko daude. Baina libertatea ez da eder. Ez dago sindikatzerik, ez dago ezkerrean, etorkizunean dago. Gure partiketan ez da inor gelditu libertatearendako. Handik Aitor, Amaia, Lelo eta Lirelo eta Gernikako arbola, eta mito guztien alienazioak. Baina nork askatu behar digu herria? Herria berak ez bada? Eta denok gara herria. Denok gara herria, mito guztiak narruturik ez zaigu gelditzen Magdalena Larralde bertso bat eta gure kondaira guztia besterik. Indar egiten zaio. Zeinek egin behar dio libertatea? Bitartean nik egin ez nuena egin gabe gelditzen zaio herriari. Azkenean neuri eta zeuri maitea. Inork erein ez duen eguzkia, inork altxatu gabeko horizontea, inork kontsolatu nahi ez zuen arratsaldea gabe gelditzen da. Itsaso gabeko playa guztiekin, zerurik gabeko izarrekin, azkenik ez duen esperantza nekatu ahul abaildu batekin. Libre ezin da, eta etsitzeko adore falta itxu, denegatu ximel agortu batekin. Horrekintxe bakarrik, inork sinistu ezin dituen ipuin 11 gorabehera. Hiru. Libre izan nahi dugu. Guk, haragi honek, esperantza honek, nahi du libre. Alferrik paseatzen dira filosofoak, sinpletasun sinple hau sublimatu nahirik abrakadabra baten bila, misteriotsu asko ideologien jardinetan. Haragi honek nahi du libre. Ez filosofia batek, ez klasetasunak, ez teologiak. Pinua pinudiak definituko balu bezala. Guardasolak euria edo morena batek eguzkia. Edo gurutzean ebanjelioa hil balitz bezala. Gizona ez da ideia bat. Gizonak ez dira eskubide sorta bat. Eskubideak ez dira argumentu bat edo deklarazio bi. Gizonak dira. Zergatik ez aitortu? Miserable banaturik gabiltza mendian otsoak bezala. Gu. Txinurriok zeruaren azpian argonauta ustean. Konstelazio bat delakoan norbera. Zigarroa bezala txiskero batekin piztuko delakoan libertatea. Hola dio Jerusalemgo Talmudean Rahanam rabinoak. Ez zen Israel desterrura joan 24 sektatan ezpaldu zen arte. Merezi ditugu desterru bi edo hiru. Ez ote zen ba Prometeok harrapatu egin behar izan sua? Ez merezi, ez filosofiekin, kondairarekin, erregerekin merezi. Noren, zeren aurrean gero. Haragi hau ez da kondaira. Gizon hau ez da txurruka. Aspertu egingo litzateke Londoneko plaza batean Espainiaren ohorea lekukotzen. Libre nahi luke, ez monumenturik. Ez da Elkano. Nahiko mundu zaio gure mendiartea. Zumalakarregi? Tonto baten moduan hil zitzaigun azkenean hura ere. Preso daukagu orain Zegamako elizan, berpiztu ez dakigun. Esan ez dakigun, bala batek asasinatu zuela libertatea. Gizon honek ez du hil nahi. Haragi hau ez da Gernikako arbola. Ez da arraza bat, ez da sozialista, ez da sakratu, ez da ezer. Hil zen haragia da, eta ez du hil nahi. Eta ez du hilda bizi nahi ere. Libre nahi du. Bai, peñola batek denetik sinistu zuen. Gernikako arbola eta santutzat ere bazeuzkan eduki, eta santutzat ere bazeuzkan eduki, nahiz ez den fedea sekula izan baten espezialitatea. Irainetako nagusia, Abandoko txapela, kanpionen erromantizismoa, langileri klasea eta humanismoa, eta unamunismoa, eta haren euskaldunondako paradoxak. Baina honezkero ez digu Iparragirrek arparik gehiago joko. Eta filosofia guztietako lezioak, eta etika lorero guztiak, eta Europa, eta abar. Abar ere sinistu zuen, zerbait sinisteagatik. Baina gizona diferentea zen beti. Sinistu mutilak, umeak zekarzkien zikoina, eta hiru erregeak, eta Esteiakoa ere, foruak afaldu zizkigun hura, eta edozer gauza sinistu du. Esperantza mugagabe batekin, herri honek, eta gizona zerbait diferente gelditzen zen. Bat plaian etzaten zen tripaz gora, eta begiak ixten zituen zerua bajatzeko. Baina bere herri beran, ez zeukan herri pobre bat besterik, herri triste bat. Umeekin beti ona izan den animalia handi maltxo bat gaixo bezain triste. Zentimoka pentsatzen duen herria, eta libre nahi ilunabar bat bihotzean, dakar nekez ekartzen. Baina libertatea ez merezi, irabazi egin behar da. Ez kondairaren, ezpada gizonaren eta etorkizunaren aurrean. Eta gure herriak ezin du irabazi. Eta ezin irabaziko du ere, baldin eta gure filosofoek ikasten ez badute, ez duela eguna erlojuak egiten. Baldin eta teologoek gizona ez dela elizako aulkia edo serafin bat edo parabola bateko ardia ez badute ikasten. Edo zeruko bidea gotikoa dela pentsatzen badute ebanjelioak aldapatsu dena dioelako. Baldin gure erradikalak erradikalinski badira. Lainoa da euriaren erradikaltasun guztia, ez trumoia. Edo eta gure ibarrak Arkadia direla uste badugu, eta gure errealistek garaiz aurkitzen ez badute, errealistago zela printzea Machiavello baino, eta Jesucristo bainoago Judas. Eta errealitatea Marx dela eta ez haren liburuak, eta Iparragirre eta ez gitarra. Baldin eta gure herriak ikasten ez badu, Gernikako arbola haritz normal bat dela, haritzak ote dira ba behar ditugunak. Eta Euskal Herria edozein herri bat. Eta gure langileek ikasten ez badute gizon direla eta ez kasta sakraturik ez da madarikaturik ere. Eta euskal nekazariak enteratzen ez badira, aspaldian hil zela Virgilio, edo nekazarien ardura dutenak. Zeren eta zer kulpa dute beste horiek jaio zenik ere ez badakite. Eta gure poetek eta idazleek ikasten ez badute, hizkuntza ez dela Orfeoren flauta. Eta nafarrak enteratzen ez badira bi Nafarroa daudela, honezkero hiru edo lau ez badaude. Eta, etcétera esan nahi dut, noski. Zahar eta berri eta denok bat, Erromako zubi koloretsu batean. Orduan bai, eguzki zaharrak argi berria emanen du. Astronomoak ez dira enteratuko, ez da eguzkia bera ere. Baina gu bai, eta nahikoa dugu hori. Hau guztia esan eta gero, ez da faltako oraindik, ez dugula maite aberria botako digunik. Aberriaren maitasuna, goizeko ordu bietan harina ez zaizu idazten, poltsikoan eramango balitz bezala. Eta bai, inoiz ezingo zara arrunta izan, ukitzen duzun dena pausatzen da denboran. Eta bai, ozeanoarenak dira begiak orain, korrontearen kontra ur handiekin lehian.